Kaixo kazetaguneko lagunak, gaur bideo labur baina oso erabilgarria dakarkizuet. Ziur denok bidali behar izan diogula noizbait mezu puntual bat norbaiti WhatsApp bidez, eta bere zenbakiak gorde behar izan dugula gure kontaktuetan hori egin ahal izateko. WhatsAppen azken eguneratze berriarekin mezuak bidali ahal izango ditugu kontaktuaren zenbakia gorde gabe. Askotan kontaktuak chat bidez partekatzen ditugu. Adibidez, niri kontaktu hau partekatu didate. Niretzat berria da eta ez daukat bere zenbakiak gordeta. Baina mezu bat bidali diezaioket zuzenean. Mensaje sakatuko dut eta nahi diodana idatzi ahal izango dut. Batzuetan mezu puntual bat bidali behar izaten dugu WhatsApp zenbaki batera, eta ez dugu nahi izaten zenbakiak gordetzerik. Adibidez, denda batean erreklamazioren bat egiteko, negozio batean zerbait galdetzeko, horretarako elkarrizketa hasteko botoiari emango diogu, beheko eskuineko botoi berdeari, eta kontaktuen zerrenda irekiko dugu. Goian dugun lupa aukeratuko dugu eta zenbakia markatuko dugu zuzenean. Kontaktua agertuko zaigu eta elkarrizketa bat hasi ahal izango dugu. Eta hau da guztia gaurkoz. Bideoa gustatu bazaizue, ez ahaztu gustoko dut botoia ematea eta kanalean harpidetzea nobedade guztien berri izateko. Hurrengora arte!